Kaixo Joseba, eguerdiro ikusten zaitugu, Bazkal ordun. Ni Gotzone Sestorai naiz, eta Leitzako Gorriztaran auzoko Gorritz baserrian gaude. Eta gaur erakutsiko dizkitzuegu lehenbizi artaldea eta ondoren gaztandegia. Artitan hasi ginen, ontatik bizitzen nolabait ere esateko, duela 33 bat urte izanen die. Europar Batasunen sartu ginen garaien, ordun gure etxen ginuzen esnetako behiek, esnea saltzen ginun, txekorrak izentzen ginu zen, eta txerriale batzuk ere baginu zen, eta ardiale batzuk. Baina momentu horretan, kuotan gaiakin, eta zegoan garbi nundik nora jokozun gauzak, horre konbertsio fuerte bat gertatu zen gure inguru guztiontan, eta guk erabaki ginun, behiak alde batera uztea, eta ardikin astea. Ama hartzaia zen, gazta izugarri goxoa iten zuen, momentu hortan gainera nire anaia nekazaritza ikasketa bukatzen ari zen, eta erabaki zuten hartzantzan zentratzea. Eta lehenbizi artegia inginun, eta artegin ondoren gaztategie. Orduan jabadara matzagu 30 bat urte gaztaiken, Gorritz izen komertzialarekin ezaguna dena, eta hortan ariga momentu honetan. Ardi hauek latxa arrazakoak dira, gure mendietako arraza da. Hemen Nafarroan badaude gehiago, badago Rasa Navarra ere, eta gero Sasi ardia ere hemen ingurun badugu, baina esnetarako egokie hau da, ardi latxa. Hauek gainera gure kasun da iparraldetik, hau da Ainoa eta inguru horretatik karritako ardi raza bat. Larrea maite dute, larrean eta aire libren ibiltzea, eta momentu honetan gaude usategieta izeneko paraje batetan. Gu ardi jazten hastenga gutxi gora bera abendun. Eta lehenbiziko hilabeteetan etxe inguruko belatxoatan erabiltzen ditugu. Baina ja etxe ondoko belatxoak utzita dauzku belarra azteko, negureko belarra iteko, mendialdeko larretara eramaten ditugu. Hau da, ja mendialdera dagoen larre bat. Eta ja uzten diogunen kanpainari inguruko larretan erabiltzen dugu. Guk gora ez ditugu eramaten. Hemen ingurun nahiko larre bat daukulako. Guk itxeu gazta mota bakar bat, eta da Idiazabal gazta naturala. Aurten gazta asko itxen nahi ga. Belarra ugari etorri da, ja hilbeltzetik esan genezake kanpoan ibiltzeko aukera izan dugula, elurrik ez dolako ja itxen ere, eta horrek aukera ematen doba ardie kanpoan larratzeko. Eta noski, kanpoko belarra eotxekin, kalidaden ere nabaritu iken da. Orain moldeatzen, ari ga. Aurre prentsatua indugu, eta orain ari ga, forma ematen, moldeatzen. Hau hartzen dugu, eta sartzen dugu moldetan. Zumitzak, zumitzak dira. Gure betiko izkeran. 6 ordu pasata gero, aterako eta ja gauen gatzuretan, gazikutxan, sartuko, eta hor pisun arabera, eukiko dugu ordu batzuk, gatza hartzen. Gazta saltzeu etxetik, gero ostiralero ere Leitzeko plazan badugu puesto bat, merkatu txiki bat izaten da. Eta hortaz gainera inguruko dendetan, Leitza, Goizueta, Lekunberrin, eta Iruña eta Donostin ere baditugu denda gutxi batzuk. Hauxe duzue, guk hemen iken dugu lan guztiaren azken emaitza. Gorritz gazta bezala ezaguna da inguruan, esan bezala, Leitzeko Gorriztaran auzoko Gorritz baserrian aurkitu gaitzakezue, eta gure etxeko atek beti irekita daude. Bai bisitatzeko, gure ingurue eta gure laniteko modue ezagutzeko, eta baita ere, iken dugun gazta goxo hau dastatzeko.
Beraz, gonbidatuta zaudete nahi duzuenean etortzeko, eta besterik gabe, eskerrik asko, eta ongi izan, Joseba!